urte hasieratik hona 20.000 bat bisitari jaso ditugu turismo bulegoetan. Udan, uztaila eta abuztuan 8.000 bisitari jaso ditugu turismo bulego hauetan. Batez ere igoera izan du da asko mantentzen dugu hendikan, Gipuzkoarrak egun pasa datozenak, eta nabaritu dugu igoera baita ere estatuko bisitarietan. Esan estatuko bisitarietan Madrid eta Kataluniatik etortzen diela gehiengoa, eta gero bai, naiz eta portzentai bajuagoan etorri aurten baita ere Andaluzia ingurutikan, berotikan iesi ere desente etorri zaizkigu. Ez da hain ohikoa eta etorri dira desente aurtengoan. Udako eskaintzari lotuta, Tolosako Aldezarreko bisita gidatua eskaintzen dugu. Esan urte hasieratik hona 645 pertsonek parte hartu dutela bisita gidatuan. Da azkenean aurreko urteekin alderatuta 3 aldiz gehiago. Gero, larraitzen eskaintzen dian aktibidadei begira, batez ere arroien jetxiera eta eskalada izan du dia aktibidade arrakastatsuenak. Bisitariei dagokienez lehen urtean konparatuta 11% igoera izan dute baita erean. Tokpik museoan uztaila eta abuztuan igoera nabaritu dute baita ere, lehen urteakin konparatuta, eta urte hasieratik hona dagoeneko 10.000 pertsona pasa dira topiketek. Alkizako Urmaran ere urte hasieratik hona 12% igoera izan dute, uztaila eta abuztuako udara honetan. Gero Santa Maria Elizan, udalak egin du aurten apustua lehen urtean ikusita zenbat bisitari izan ziren Santa Maria Elizan sartu zirenak, pertsona bat jarri du sarreran, eta 11:00 ordu bitara, astelehenetik larun batera egon dudana, uztaila erditik abuztuak 19 bitartean, eta 1.670 pertsona sartu dira. Aurreko urtearekin konparatuta ia bikoiztu egin dira datuak. Eta gero esan, datu zehatzik ez badaukagu ere, altzo eta asteasutikan jaso ditugun pertzepzioak, badakizue esfortzu bat egiten ari diala, ibilbide tematikoa prestatuta, nabaritu dutela baita ere ostalaritzan eta jendean bisitariak izan dituztela, ezta? Nabarmentzen dela Tolosaldeako turismoak badaukala kalitatezko turismoaren zeinu bat bezala, ez? Eta horrela ikusten gaituztela baita ere mugaz gaindiko beste bisitariak. Uste nabarmentzeko dela gure eskualdeko garapen ekonomikoaren barruan turismoak gero eta indar gehiago hartzen ari dela ostalaritzakin eta merkataritzarekin batera, ez? Esan genezake, ikusita aurtengo udan izan dugun bisitari kopurua eta okupazio tasak utzi direla eskualdean bataz beste 300.000 euro. Datu hauek mantentzeko eta hobetzeko oso importanteak dira gizarte sareak. Bakoitzak bere oporraldiak eta antolatzen ditun garaiean gizarte sareak asko agintzen dutelako, eta horregatik web gunean posizionamendu hobeto bat lortzeko hainbat lan egin diraia dagoeneko, eta aurrera begira ere ari hortatikan lanean jarraitu behar dugu. Tolosan, uda aurretik, Moleskine formatuko liburuxka bat kaleratu zen, eta mapa turistikoa ere eguneratu egin genuen. Eta orain, turismoko web horrian eta herriko bideo promozionalean ari gara lanean, 2018 hasierarako pentsatzen dut ja prest egongo dena.